Erdian, bigarren kazetaria, Goizalde Landabaso, bilbotarra, bere ahotsa, zuten dozuenean, ezagun nahi goia zuen, euskerazko, zeinoterazko emisoretan entzunda izango duzue. Bizkaia irratien hasi zen, unibertsitateko ikasketak amaitzen baten, handik Euskal Irratira pasau zen, eta gaur egun Radio Euskadin egiten daudea. Baina horretaz aparte idazlea bada. Liburu bi ditu argitaratuta, Jat poesia liburua, 2005an argitaratuta Bizkaiaz, eta Korte bat Mesedez, 2000an argitaratuta prosaz. Korte bat Mesedez liburu honetako historia gaurko gaiagaz lotuta dago. Bete-betean gara, ezta? Zor, bitxi gora bera kontatzen da kazetari baten, extraterrestre baten, zure berbetan, bizi behar dauen egoera erreala, halako mainguru eta komunikabideak izaten dabean olako mainguru eta prentxaurreko garrantzitsuenetan. Horren ganean, egiten dago pixkat, egoera barregarria da, baina horratzean, sakonean, amorroa, impotentzia eta egoera diagnosiko galanta da erakusten gara, ezta? Bere idazlearen izenburua, pausu labur eta sendoa. Zure da. Nik egunon, gauza bat esan behar dut, nire herritarrak ez azarratzeko dezuarra naz eta Bilbon esatea bilbotarra nazela, behar bada, zarratuko da bezmugak, eta gero voltatzen nazenean gara. Errepublikakoa naz. Nik 5 minutu baino gehiago egingo dut honetaz, bera amaituko dut. Korte bat Mesedezek nahiko ondo azaltzen duan zer gertatzen da komunikabideetan eta zer gertatzen da euskeragaz Bilbon, ez? Nik uste dut, azkenengo urteotan oso perrezman dago eta nengoetatua begiratzen dago nintzen eguneko 12 egin dagoera euskaldungoaren kopurua, beraz gaur Bilbon uste dut egun 75.000 euskaldun dagoela. Euskaldun hartzaileak sekula ez dut ulertu zondo zerban euskaldun hartzaile izatea, euskaldun hartzaile ezakitzen badagoen, baina milaka zure badagoz. Eta nik uste dut arazoa dela zogula akar ezagutzen. Supermerkatuko kutsazainak, kajerak edo, pagatzen dutenean jende guztia izan dutza eskerrik asko. Egunero. Bertara noa, lehenengo biderrean pasabiatanean bentzaunan, honek euskalduna zer daki. Ez daki. Baina berak ala ere esan den dago eskerrik asko. Eta nik egun batean jarraitu egin notzen elkarrezketa hartzen bada eta kontratu nintzen ez da euskalduna. Ez daki euskerarik, dakian bakarra segurante izango da eskerrik asko, agun, eta beste pare bat itzez, baina erabiltzen dauz. Eta badaki hori Tolosa moduko herri bat, ez Tolosa ez, Tolosa purat ezagutzen dut da. Markina moduko herri batean, hori txikikeria da, ez? Baina, klaro, Bilbo moduko herri batean, horrek pizkeretan zaitu, batez ere aldartea beratzuta dakasunean, ez? Nik esan dut pausu laburra eta zenbak, zebenetan pentsatzen dut pausu laburra eman diala, behar bada ez gurako gunkein abiaduran, baina sendoak izan zirala. Oguan daukat, hori da urte asko, Tolosar lankide bat izan nebala, eta egin esan dutzen, jo, tengo lanera gunez, eta zenbat jente entzun duten euskera zorroetan, eta zenbat, gerak aldetu euskal zenbat. 5 edo 6, eta berak entzun euskal, 5 edo 6 ez da ezerez. 5 edo 6 asko da, bidu batean, katean, holan, bapatean, bizeko amaizketan. Eta, klaro, perspektibak eta diferenteak dira segun dikzatu zen, ez? Nik aleku behanaz, deustu arranaz, deustune euskeraz hitz egin izan da, baserrietan, eta hola, galdu egin izan asko, nire gurasoak ez dira euskaldunak, galdu egin eben euskerak, eta ere guretxean euskera egiten da, eta zoritzarrez, eta zorionez, baina batez ere gure etxean parrandak eta prestatu behar ziranean, eta estrategiak prestatu behar ziranean, eta euskeraz egiten gendu zanean, nebarreben artean, gurasoek ulertzen ere.
itxuranez, nire gurasoak euskaldun hartzaileak dira. Eta, klaro, gure estrategia guztiak, ikutara jotzen ziren, hain zuzen hortzaitik, gure konversazioa, gure elkarrizketak guretzen ezarako, ez? Eta lehen berbetan egon gara, ez? Bueno, eta lehen eztabaidatuko dugu, hemen ikuspuntu diferenteak dugu gauza, nik uste toroak benetan aurrera egiten ari garela. Aspiro, baina, bueno, igual aspiro egin behar da sendoak izateko pausoak, ez? Eta, bueno, apurka. Zenbat emotot?